Eta gaur zuen Bixigu festan aurkezpena hemen egitea guretzako orea da, ez? Ni konbentzituta nagoelako, zuek ondo itxeitu zuten gauzak guretzako ere onak direla, guk ondo itxeitu gauzak zuentzako onak dian bezala, ez? Eta Gipuzkoa osoak, Donostia buru, elkarrekin kolaboratzea izugarrizko garrantzia da. Zuek ekimen eder bat daukazute, atsegina, inor baino beto dakizute gaina Bixigua parrillan egiten hori ni uste ezin du da inorrek diskutitu, ez? Guk hemen beste gauza batzuk ondo ditugu, baina hori zuei utziko dizuegu. Eta hori ere Donostiko erakusleiotik erakustea, guretzako benetan pozgarria da. Bixiguaren lagunak aurten, oroigarria banatuko ditugula aurreratu nahi du. Eta aurten esango horiek Xisario erretegiko Lucia García, Ramutxosanen alarguna, Katxina erretegiko Pilar Etxezarreta, eta baitare Mari Carmen Atxega eta Richard Oribe igerilaria. Jose Angelek esan du bezala, turismo kulturako batzordeko talde guztiok hau batez adostu genuen aurtengo omenduak zeintzuk izango zian. Eta zergatikan, emakumeak, Jose Miguel da Luis Mari eta Mikel da denak esan ditugu, baina beren Andrek ez, eta beren Andrek dira, baita hor jatetxeak aurrera ematen dituenak Itzalian. Xisario gaina aurten 50 urte ditu eta bere ama izan zen Maria Artola, orduan hasi zana jatetxea bideratzen. Eta bere maestrua edo jarraitu du bain Lucia. Lucia da Luis Marin koñata eta Ramonen alarguna. Maria Pilar eta Mari Carmen, esan deten bezala, horre ondia lanian beti, eta aipatu nahi dut baita ere Jose, dala Luis Marin, Jose Miguelen koñaua, beak ere lan asko intzun, Katxina erretegia dana, gaur egun dana izateko, eta behai ere omenalditxo zati haude, behantzako da baita ere. Guk hori joan daukagu talde bat, berdin-berdinak izena duna, kirol inklusiboakin lan egiten da ona, kriston lan egiten da ona, eta orduan pentsatu genuen lotura polit bat izango litzakela, Richard Oribe omentzea hori joan, eta aldi beren berdin-berdinean lana erakustea, ze benetan txalogarria da. Eta aldi beren erakutzi gure herria herri inklusiboa badala. Leku askotan itxeten Bixigua, baina kanpoa juntako ikusiko zuen leku askotan pescado al estilo Orio. Eta hori ikusten deni oioi purtik atatzen zein. Eta leku askotan egoten da, eta zozagatik izangoa. Orioa arrimatzen zenean, azera gainetan bere parrilak, bere kresal usai eharra eta Bixigon usaiak kombinazioa perfektua. Eta txakolina bere onduan baldima, eta hobi hondikan.